Superkremaiera bat izango da gaurko gonbidatua. Superkremaierak bost dira, baino gaurkoan bat izango dugu hemen. Zer den superkremaiera? Ikusi. Gorka Etxeberria du izena eta superkremaieraz taldeko abeslaria da. Orain dela bizpahiru urte hasi ziren musika jotzen eta diska bat plazaratu dute. Aviones con Vertigo. Vertigorik sentituko ote du Gorkak kozinatzerako orduan. Errezeta prestatzerakoan ikusiko dugu. Lupia tupinamboarekin eta txirlekin. Txirlak zer diren badakizue eta tupinamboak? Begira, hauek dira tupinamboak. Jatorri amerikarra duten tuberkuloak dira. Zamudioko baratzenea baratza ekologikoan hasten dituzte eta beraien ezaugarriak azalduko dizkigute Banesak eta Adelak. Gaurko saioan guk txirlak jarriko ditugu eta Donostiako La Mejionera tabernak muskuluak. 1974ean hasi ziren muskuluak prestatzen eta gaur arte. Juan Juntzanok tabernako platerik arrakastatsuena nola prestatzen den erakutsiko digu, tigreak. Kremaiera itxita dakat, hasteko prest gaude. Mambo! Edo tupinambo! Kaixo lagunak, eta haupa Gorka ongi etorri, zer moduz? No, eskerrik asko. Ongoi, bueno, tupinambo ezautza aldezu tupinamboa, ez? Izen arraruaek, Baina superkremaiera estek arraro samarraek, Ez garatzen, geratzen. Nondikan etorriek izen hoi? Nahi gerun izen luze bat, eta super argi ukion batoke popero hori mantentzeko. Vale. Eta, listo, da eroatzetik kremaieraz, ya está. Ados. Bueno, guantxe garatuko jau idan handundik noaziaken, eta adi lagunak, elkarrekin ningo dugu lupilla, tupinambon eskamakin, eta beste hainbat gauza laguntzeko. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Gorka, osagai hauedanakin zingo jaun, esango jat, guain, bale? Bueno, hemen, oso berezi ingo dugu, a ber, zemuz ateatzean, lanian gauden lasai ateatzean, baina, bueno, ikusiko zu, hemen ingo duguna da, lupilla ingo dugu garbitu. Lomitu ateako jau, ja eskama kenduta dazka, eta ingo duguna da, betu, tupinambua, fin mostuko dugu, eskaldau txiki bat emango diou, eta gero ingo duguna da. Gorringo atea, gorringo eman lomo gainean, eta gorringo hori, gero ingoitugu hemen behitu, aberrakaten hemen dikan, bai, katxarrito hau, arito honekin mostuko ditugu tupinambuan borobiltsuak, eta gorringoan gainean, hemen, hau da, fekula patatana, hemen di pasako ditugu, eta gorringoan pehatzen jungo geha, eta jarriko dizkio dana tupinambo negatzak, bale? No. Berezia, txukuna, baino fin ibili berda eta lasai. Bale, hori alde batetik, eta hemen dakauna, dakau sesamolio pixka botako diura, eta gurina gero lapikoan iteko, bale? Gero, hau laguntzeko, 3 gauza ingo ditugu. Bat, dakauna hemen, tipula moria, gorrituko deu, botako jau tomatia, raiatuta, azaldi gabe, gio botako ditugu txirlak, eta botako jau txakolina, txirlak irikitzeko, eta hori lagungarri bezala jarriko zio, bale? Baitare hemen, zekau krosnerrak, eta krosner hauek dia tuberkulo bat. Hauek bai, eskaldauko ditugu, eta gero ingo ditugu lapikon xitakekin, datilak ere bai botako izkio, eta 3 gauza horiek salteatu, eta ere bai guarnizio bezala jarriko ditugu. Eta gero hemen ingo dugu, gero gainetik anola pixkat botatzeko bakarrikan, salsa beharneza bat. Eta hau ingo duguna da, hemen dago ospina, hemen jarriko jo belar usaintxuakin, estragoia kasu hontan, eta estragoia eta ospina murrizten di joanian baita tipulatxakin, erdiraino utziko dugu murrizten, eta gero botako izkio. Arrautzoien gorringuak, ura txorrito txiki bat, eta hasiko geha nahaztutzen.
pixka montatzen hasikoanean, ja dana pixkat montatuta daunean, jungo gea gurina, ja zu baju-bajuan gurina pixkanaka botatzen, emulsio txiki bat ingo deu, eta hori lagungarri botako diu platera gainetikan. Ados? Ondo, elegante. Zemu, zukaldean zemuz moldatzeaiz. Hor gabiz. Telietan. Xe, gutxi zukaldatze aldek. Gutxi ez, baina txarrik erisek. Gauza errazak. Errazak? Labeak sartu eta listo. Bueno, hoi eharren dituk, osasun garrinako izituk. Zer dekabe adibidez, lagun bat etortze zaiketxea eta ze prestatzea izate, kakao rabo ingo ziot. Joder, ideari, esango neban... Pitzerua ideitu. Pitzeru ditu, igual pastelen bat. Pastela bai, Bai, pastel tres leches. Benetan, Hori bai. Ona. Baina hortako ordu ebide, egunek. Denboa bihardek, ez da? Bueno, hartuko dituk gire denboak, ez da? Bueno, hau da nahiten jungo dituk, eta aldi berian kontatzen jun bihardek ire historia, super kremaieras taldian nola sortu eken, zen baseaten, eta bar. Jarriko jat, nik jungo nau, hau egiten honentzako, eta ikingo jakenaek, betu, tipula hau txikitu, vale? Vale, zelan, inbidota hau? Laguntza berdek? Vale? Zingo. Dura limakak hemen ni laguntzuko bai, ditu. gero, bota bronkieta listo. Lasai, bronkik ez dik jasoko eta. Hemen, beita, izkino kenduko zio, txukun jartzeko, vale? Ipurdi aldiare bai pixka kenduko zio, vale? Eta gero, beizak, Nik akutziko ja truko bat, erritik moztu. Lasai jarri, eta ingo kena labanakin, moztu baino bukaraino iritsi gabe. Hola, vale? Hola? Bukaraino iritsi gabe, bestela dana desparramatu ingo zei, dana atengo zei. Orduan, bukaraino iritsi gabe ditekola, eta behin, hola dakakela, gero ja hola jartzek, eta txiki, eta lauki txikitan geldetuko zei, vale? Vale, ba. Venga, hoi ire kontu, erraz. Venga, eta aldi berian, a ber, zen baseate taldian? Taldien bost. Bost laguntzate? Bai. Vale. Eta taldia, noiz sortu za, noiztikan zaudete martxan? Taldie, egiz esan, 2019 zen eta genuen, epe txikitsu bat, 3 abestiaz. Vale. Baina taldi asko zaren jau sortzen da, egiz esan. Ja gaztetatikan jotzen izate, bueno, hile umetatik ez da? Bat ez be hori, Unai, Dani eta ni gara gernikarrak txikitzutatik. Vale. Joan daki puli, Kontu zibil bihatzakin, Bai. Lasai, tipula juten ba, etxio kuido egan. Bihatza zaitu. Eta... Beitu zan ninola sekaten. Eta erako herriakoak, txiki-txiki. Eta beti nahi izango, futbola bierrien, gure zaletasunek, musiki esan, gure hobi... Musika o festa? Musika. Vale. Ordu nirurak oso musikeru bat zeate, ez da? Festa zuek sortze zuek. Hori da, eta gero, bajista bat behar genuen, ze bajistak ez dauz, oinguruen, eta mugidu ginen ondoko herrire, Zornotzara. Vale. Eta Zornotzan topatu ginen Julen Egaz, oso mutil jatorra, eta sortzen da, laukotea, ez? Vale. Gero Dani Juan Jaku ikasten alizire, eta taldiek aurrera inbiban, eta oin dabil, gorka gugaz, gorka ja taldeko da, eta bi gorka dauz taldien. Vale. Hori talde holan sortzen da. Ona, vale. Eta taldea hola sortu zan, eta noiz zintzen duten, adibidez, aurrenengo kontzertua, noiz izan zan? Talde moduen, lehenengoa, izen zan Astran, 2019an, iraiak 20. Taltekin ustuten azela intxarra, baina bai. Mena bilitzen eskabetxina bat, Joseba. Ondo aiai, lasai hartu. Ik lasai hartu, etzio presikan, Etzio presikan, Eta hori, ondo guan zan, Anastran, eta gure etxia da praktikamente, así que ondo. Eta lehen da biziko kontzertu hori eta gero, pandemia. Ja esan zuen, ostra, gero pandemia, ja. Pandemia, segiduen pandemia. Orduen, ez guk argipki genuen diskoan egin la grabe, ja proiektua zizan diskoa grabeti esan gure helburua. Eta noiz etorri zan, lehen da biziko diskua? Oin dela gitzetago, azaroan, zer honez, urrian. Urrian, vale, osea, pandemia guztiak indan atzeatu guan pixka, eta azkenean, bueno, baina denbo eukiko zenuten diska ondo prestatzeko, ez da? Bai. Eta diska prestatu ezuenian, nola izenaik diskak? Nola dekon izena? Bai. Aviones con vértigo. Aviones con vértigo? Bai. Hori zer delata? Zen ida naizek, zazten baten, que eres más tonto que un pájaro con vértigo. Iri? Bai, orduen hortik apurretea itxea aldatuz. Aviones con vértigo ganera uste du, hori, zaldi horren atzen bai dagoela, inozentzi puntu bat, edo hasi berri puntu bat, eta da toke poetiko bat, da uste du gure letrek badeko jela poesia purtsuet, orduen bueno, uste dugu talde, de hecho, taldearen izena, Aviones con vértigo
izan behar zilan. Bai, baina azkenen momentuen aldatu inganon. Eta orduan gehatu zatea eta aurrengo dizkai jarri oso izen hori, no? Ona. Eta bueno, lehenoko komentatu jak pop musika egiten dezuela. Bai. Zehazki ze pop mota egiten dezuen, porque gaur egun musika baten barruan bestein musika daude, ezta? Bai, bueno, etxen gu batezue gitarra dauz, orduan guk bai Santi Garzia izen zen edizoko ekoizlea. Bera, gonzangu gaz, grabatzen Gironara joan ginen grabatzera. Vale. Eta galdetu intzagun, Santi, hau zuretzako zer da? Eta gertu zen hor minutu erdi pentsetan, eta esaman rock. Berak rock moduen, baina guk nahi dugu pop puntu hori. Pop rock eta punk apurtxu edo bai. Green Day, olako talde amerikarrak, punk txokolateroa. Do you understand? Hori. You listen to me white. Oie, nire garaiko abesti gaituk, Betu zanik kantu hori, guantxe gozatena, findekursoko abesti ja, nire kuadrilakoekin, hoxe kantatu nun. Green Day, onna, Green Day, Millen Collin, No Use for a Name, guak izu surfan munduan, eta beti surfeko bideotan olako musika gateatze zian, eta zauztarrabak izu olakoak surfan munduan, da olako musika desenten zuten genuen. Eta elkarrekin kantatu genuen kanta hau, Ugut, nire gelako Rubi Joat, Aritz Aramuru eta nik. Eta eharraparria bota genitunak, Bueno. Jarraituko jau ire galdera egiten, zani txorabiatu egiten. Bota honea tipulak. A ver, hola. Bai, baina azkar bestela erori ingoituk, Oite garrazo ja. Eta letrak zer dituk, euskaraz, gazteleraz, inglesez. Garnikarrak izen da pekatue. Bai, Modi gara, gorrotatuak. Gorrotatuak, ez ja sinisten, baina. Bueno. Eta zenbat kanta topatuko izki hau zuen dizkan? Sortzi dauz. Sortzi kanta. Ez tekenu nukin deporarik gehiago grabetako. Orduan horrekaz, eta listo. Nik baten bat utzi ezue orduan urrengoako, ezta? Nahiko txu dauz hor, ez tekenu nukin deporarik, eta dirurik ez. Orduan Oiekin aurrea inde. Vale. Eta bueno, aurrengo kontzertuen bat, diska berria plazaratzeko, balda o fetxaen bat martxan. Orain joguz, Bilbon egon gara, Madrien begai. Ostras. Eta beste batzuk egin duguz, eta data berrizek. Ona, topea izate orduan, ez da? Hiriburutan eta potente azizate. Herritxuetan eta... Vale, ona. Bueno, nik hementxe, tipula jarri deu martxan horrentzako, beste gauzakin guain hasiko geha martxan, baina nik hemen inberretena da, tupinanbuak irekin txiki bat eman uretan. Ingo deu, sartu, tatea, Txirriki txarraka, askar eta txukun, geho, ingo dugu moztu, eta bertan jarri. Eta tupinanbua nundi datorren, Zamudion erakutziko dugu, erreportaia hontan. Guazen bertara. Hauan ikoa gozteani. Apa, Joseba, bane naiz. Baratzenean gaude. Gaur, nahi baduzu, erakutsiko dizut zer daukagun hortuan. Duela 6 urte sortu nuen Baratzenea Zamudion. Orain, Adela eta biok jarraitzen dugu proiektuarekin. Adela lagun handia da. Esan behar dut ere, familia eta lagunen laguntza ezinbestekoa dela. Baratzenea hortu ekologikoa da, eta ez dugu inolako botika sintetikorik erabiltzen. Horrela, elikadura osasuntsua lortzen dugu. Urtean zehar, hileko lehen larun batean, nekazarien azoka dago Zamudion. Baina gure salmenta nagusia, asteroko salmenta da. Asteazkenero egiten dugu. Bilbon, 2 kontsumo taldea ditugu. Eta Zamudion bertan ere, bezero batzuk ditugu. Eta orain, nahi baduzue, Adelaren eskutik, gure tupinanboak ezagutuko dituzue. Hemen daukagu duela 3 urte banek landatutako tupinanboaren alorra. Tupinanboa Hego Ameriketatik edo etorria zela eta ematen du Europan patata ezagutu aurretik ezagutzen genuela eta hau konsumitzen genuela. Udan, ostoak eta lorea, eguzki lorearen itxurako lore ederra dauka. Orain, bai enborra eta ostoak lehor daude, baina orain da momentua usta batzeko. Eta iraungo du azaroa, abendua eta urtarrila baitartean. Ez du balio
atera eta etxean edo nonbaiten gordetzeko. Baizik eta eskatuala ateratzen dugu. Zeren, 3-4 egun pasatzen direnean, tupinamboa bigundu egiten da, eta barruti pixkat ilundu egiten da ere, eta bere propiedadea gatzen ditu. Guk landare hau udaberrian ongarria eta makinatu egiten dugu. Eta beste kasu gehiegirik ez digu egiten. Oso landara gogorra da. Orain nahi baduzue, erakutziko dizuet, zer egin behar den tupinamboa hartzeko. Enborra atera egingo dugu. Hemen potxoa daude, patata bezala. Egia da, hau oso landare inbaditzailea dela. Kontu zibili behar da, Zapore aldetik mundu guztiak esaten du alkatxofa zapore pixka bat duela. Lagungarri moduan jaten da, bai frigituta, bai lurrinez edo baporean eginda, edo bai egosita, edo zein lapikoko motarekin egin dezakezu, bai barazkiarekin, edo indabakin, edo beste edo zer gauzarekin. Eta orain tupinamboak garbitu egingo ditugu. Uraz eta estropajilloaz. Hau egiten dugu produktua saltzeko. Ze bestela lurra asko hartzen dut. Oso ona da diabeterako eta horretarako. Zeren, inulina deituriko vitamina bat badauka, eta hori defentseterako eta guztirako oso ona da. Bueno, Joseba, hemen dituzu gure tupinamboak, espero dugu gustatu izana, eta ja badakizu, hemen gaude Baratzenean, Zamudion bertan. Beno, hurrengo arte, agur! Aupa Vanessa eta aupa Adela. Ondo argitu ezu ezer dan eta nundik handatorren. Da behitu, guk hemen dakau ja, eskaldau txiki bat indeuna eta atea. Eta nabek, jendeak etxetik ezin du daztatu, baina hik hartu zapusketa bat, eta daztatuzak. Eta ikusiko egin holaxe, eskaldau txiki baten mandan, No. Oso goxua da, jarraituko dugu lanian, eta hasteko eta behin. Nik Krosnerrak eskaldatuko ditut, arraia garbitzen jungo naiz, eta zuri jarriko dizut, betu, perretxiko gabe txikitu inbiar ditugu, bale? Horre moduen? Horre moduan, bale? Bai, antzeko parezido. Hala ba. Venga, eman eurra, hau nik martxa pixkat emango jot, eta hartuko etena da lapiko bat, hoize eskaldatzeko sandetena, bale? Eta beste hau ospina estragoiakin martxan jarri behar detena. Azkarra aiz ukaldian, ez dia sinisten ez aizela asko ibiltzen. Ez dia sinisten, bisila aiz. Azkarritek, Harin eta txarto. Harin eta txarto, ez. Oso fin. Igual astiro joango naz, zuk lan gitxiago moteko, Igual astiro joango naz, lan gitxiago. Bestela eser gabe gatuko na, ok? Bai. Bueno, hemen botako deuna da ospina, eta estragoia dana gehiagi izango, Hola, desente botako deu. Pixkat, eta beste pixkat, nahiko izangoa. Bueno, eta zuen bideoklipak ikusi jabaten ma, txukunak dituzu, ez landuta, ez da? Bai. Ez aldez, ez irute zaik, lan gutxin dezbe? Alegintzen gara kanta bakoitzak ukitxe bere bideotxu, Zeganera, gaur egunean, Euskarri audiovisuala ukitxe, garrantzitsua da, eta moten txagu, bere garrantzia, ez? Gero, deko guzuen baliabidekaz, dugu gure kabuz, edo grabetan duguz bideoak, eta itzen duguz, ozer. Zuek indako adia danak? Batzuk gehienak bai. Itzen duguz gure kabuz, eta zenba denbora tarratze zuetako bideoklip bat iten? Ez egit. Orduak? Egunak ez? Egun baten jute zeate, gidoia dana prestatuta, abestu behin da aberriz? Ez, adibidez, Madrilera joan ginen egunien, irudi batzuk grabe genuen zen, hor GoPro bategaz, eta gero monteu, eta... Eta zer egitezkin montaia hori danak eta historio hori guztik? Julenekin man hori, eta nik bat ematen dut. Bai, Gogoak, kariño larri, baina gero... Dolan jentik bai gure arpixe ikusten dugu. Eta gure arpixe berriak izan dabe bai. Identifikatzeko jendiak eta... Ikusteko ze guapo goaz. Talde bat eukitza ez da bakarrik musika egitea. Gaur egunean, kibarrozuz, argazki honak, guapo izan, gauza ezaguarri asko eta musikari igual garrantzi gitxago, moten dut jenteak, eta bueno, igual egintzen gara, musika guretzako uste dugu talde moduan gure arma potentena dela musika. Baina beste aspektu horiek egintzen. Bai, azkenean jatetxe baten bezala, ez da, janaria garrantzitsua, baina danak bete biharrik, ez da? Zerbitzua, lekuak, txukune gotia, musika, ambientia, gargila...
Arrazoidek. Baina oinarriak, ez da? Hori. Sukalde ona eta musika ona. Ondo, hemen nahi nagoa, ospina zurgatu jat eta ia emantziak atzaka. Hemen jarriko jat ospina. Hau Joseba ona batakot? Bai, hoi bota, zeatik gero erabiliko dugu. Eta gero ingo esuna da, datil haueke bai, ingoituzu laukitxotan, bale? Eta hemen jarri. Laukitxotan. Bai, Denen estiloan, hori da? Dana ire estiluan, oide, Bai, gai txak. Gero ez bota bronkarik, Ez, handian nik ez diatela bronki botako. Bueno, eta hemen ningo jatena, ni lupia garritzen hasiko naiz. Hemen jarriko jau. Ez dut ikusi olako bat, inoz. Ez? Datil bat ez tezu inoiz ikusi? Osa, ikusi argazkizitan, bai, baina eukion holan eskuatzen. Jantzak nahi, probatuzak. Gaur apelo? asko probatuta jungo izetxea. Apelo alda jan edo? Bai, pusketatxo bat, eta jan, hori da frutu lehorra. Frutu lehorra da. Peligroso, nik ez dut esgaten, Eingo dut, baina igual... Alergia ikanda ez tezu eukiko, ez da? Ojo, Ba, ordunez probatu. Alergia baldin bakazu. Alergia medikuena ez, baina... Etxai gustatzen, frutu Gero lehorra. hemen gatxeate, hemen pika itxizte. Ba, etza jan. Jan ingot. Bai? Momentuz ondo nau. Momentu zondein, nahiak sustoik ekarri guain honea, Ai, ama. Bueno, hemen ingoten hanik arraia garritu, horrean eta hemen ingo jona egatzena kendu, horrelaxe. Vale, hartu, eta guain ingo deuna da txukundu, beste aldetik bai. Hau hartuko deu, horrelaxe, iepa. No, hartuko deu hau, eta hau guain papeltxo batekin txukun garrituko deu. Vale, gustatu altzeik, dek? No. Paxa bat, baino toke bereziakin, zekin nola esplikatu. Piku paxa... Osa, guzti jate. Osa, guztatuko nintzen esatera gozo gondala. Bai, no? Bai, gozua da, gaina, gozua. Hori, Marroko zen eta hola asko jatea. Osa, arabeiak asko jaten du, asko. Hemen, maz paxak dian bezala, han hoixe jateu gehiena. Eta hori, palmeretan ateatzea. Palmera mota batzutan. Pixka gehiago garbituko igual, urakin pixkat, garbi utzi, horrelaxe, eta guain pasako jo papela. Oidek arrazoia, guain bai. Bueno, eta letrak taldian, betu ikusi zu, honek ospina ja murriztu zaigu. Ikusi zu? Pilo bat, gaina. Eta guain honei, tipula txakin berdin egin berdeu, pusketetan inbiarria zure bai. Azalga, kendu bilako ez? Oide, azala bai kendu jok, eta hemen ja, egosten nahi zaitela ura. Opa, ospina txartze zaizunean zurretik kontu zibili, Hau hartuko ditut hemen krosnerrak martxan. Hau listo. Eta guain ibertena bai pixkalde hortu hau. Eta guain gorringo jarri. Eta jarriko dugu gainean. Beti arraia bakizue, garbituta tortzen bare arraindeitikan, beti pasain bihartza jola, Azkenengo ikutu eman. Horrela xe. Eta guain txukun, eskama jartziko gaina. Ze musua zor? Pixka, onda hua. Ez nabe hau. Ez nahi guztia, ose. Bueno, venga biz. Bueno, eta zuen abestiak. Zene komposatze ditu, danon artian, zein dek artista. Artista dana zeateta. Hemen diktadura da, hemen nik agintzen dut. Ikagintzek, bai, Bueno, funtzionatzen dugu lan, egitez nik abestiak, eta nik, txien katxarro bat, eta hor grado, eta gero oneri bidali, eta gero bakoitzak bajotien nahi deuena, eta egiten nahi deuena bestiarekin, ez? Baina, holan, normalan holan egiten dugu. Vale, eta adibidez, baina hor batek gitarra jotzen baik, bajua gitarran ritmoa jun berdik, o bateria ere bai, danak... Claro, nik, notu, kantie, bateri bat grabeta otorretxien, bajue, baina, tupa, eta gero bakoitzak egiten nahi deuena, solo de bajo, deuena. Bikain. Bueno, hemen ikusiek, urak endu dio, eta pixka garrietemen lapikuan, ondo lehortzeko, eta ondo lehortzen danian, botako jot, olio txorta txiki bat, eta botako jot, bai, xitakiak eta datilak bai, bale? Eta hemen, hau, martxan dakau, eta gero hemen bota berdiau tomatia. Bale, bai joa dana, aurraka, txerreki txarraka. Hasi behar naiz nik, hemen, gure historionekin, fekulakin, gorringotxo bat bihar dut, eta zuringontzako hartuko, ez bizara handiagoa, zeake hortikan beste lau zuringo bateako ditugu. Bale, orduan hemen, bale, ateko dut horrelaxe, bale, aberra hau, ni hau, aspaldi indan egon, patatakin, gainea, gaur tupinan bokin, aurrengo aldiz da, baina bueno, pentsatzen den nahiko ondo ateko zeitela. A ber, jarriko du hemen, aurrelaxe, eta hemen gorringo mongo dio,
Eta bagoaz. Venga, bagoaz. A ver. Mostuek hori, ez da? Bueno, hor dau. Venga, Igual bota honea. gehiago. Ospina hemen dakau. Ondo. Ondo zio. Ondo. Bota honea. Bai. Hombre, pixka txikitzen a ver, bakik nola txikitu hori? Baitu, edakutziko jat. Hemen jartzeko hauola, eta ra, eta bestaldea. Eta bestaldea. Ulertzek? Bai. Pelotana juntatu, eta berdina. Hemen joko la paxa pare bat, eta honea botako dugu, vale? A ver, horno, A ver. Fua. Horno. Me cago en Dios. Zuzen, labana zuzen. Oi, de garraza ja. Ondo, ondo. Oso ondo. Vale, hemen gorringo mango deu. Gorringo bakarrikan eusten deu, zeatikan gorringo daka, bakizu koipe asko, eta errexago peatuko hemen. Zuringo hori bai jartzen badio, eta gorringo arrautza osua ez da inondo peatzen. Vale? Agarri, vale? Hola, seia jarra itxura hartu du nagarek. Lupillak. Ai, ama. Bueno, eta zein izan dira zuen erreferentiak musikan? Euki baituzue? Guk asko entzun dugu roka bat, ez be... Euskaldune, estatukoa be bai, eta kanpokoa hori Green Day, bai, izan da uste dugu, referente nahiko argia musikalki, eta be bai jarrera aldetik. Bai, Eta nik uste dut ja momentu honetan ja roka oso, edo roka do gitarran, soinu bat ez bedeko oso barneratute edo, eta alegintzen gara bai ja inspirazioa edo beste mundu batzutan topetan, edo beste musika estilo batzutan. Agian roketik, asko aldentzen diren musika motetan, ez? Adibidez? Adibidez, joer. Adibidez Emozionetan asko, hauek, no? ipulien ekaben die. Nega argetzak, Honek, reggaeton dalakoak nik uste dute, igual ez tegotez gogoko, baina entzutea zer dauen hortik, aberazgarri zuztu dala, edo ez bakarrik musika munduen, agian kotxe baten zaratak, edo patetxe bateko menuek, edo musika, gure musika gaue dia, zukaldekuak. Baina horrek aldo txuso zer transmitidu. Vale. Nik uste dut, apurre bai bada, zoramena, baina bai. Ja, roka eske sota kaballo horrai da. Eta beti berdina itzen, zu benekatuko zara ez Joseba. Noski, bai, ni horregatik, nik esaten gero zukaldean guk, ez dugu ala inbeste gauzaiten, baina batzutan nien inbiarte gauza berezia, goxatzeko eta gauza berrikiteko, eta ez iteko beti berdina esan dezun bezala guantxe, ez da? Erreferente gainak zukaldean gaur egun zenbat erreferente daude, eta zenbat jende, eta zenbat gauza, eta ikusi, eta geho behitu haber gustatzen zaigun, ez zaigun gustatzen, ez da? Bueno, hemen esan deten bezala, ondo lehortu zaigu, bota jokoten da, olio txorrota bat, behitu lehortu eta txostatu pixkat, Behitu, ze itxura. Hau hemen, barrengorrik botako ditugu, hau esek, eta hemen txe, zu bajuan, zukaldatzen fungo dira, bale? Horrela, eta bizazuk, hau india zula, lagundu bihar diazu gauzatxo bat ita. Hemen jarriko jat. Txikiagoa nahiko. Tomatetxo bat, inbiar diazu, raiatu, bale? Hartu, holaxe jarri, fin-fina jarriko dut, zeratik nahi dut purien nahiko fina teatzia, bale? Eta orduen ningo dugu. Erditik amostu hau, betu, erditik amostu zakori, karri labana horrena pixkat, gauza txukundu inberdia, hola, heldu hau, vale? Eta hori garrituko da pixkat. Hau fuera ya, ez? Hoi fuera. Baina, bueno, ikusiko zu truko bat ingo dugu eta hori hor geldituko zan, baina, bueno, lasai. Hau, bendia. Lasai, ez teke zer gertatzen. Hau inbezuna, erditi moztu, horrela jarri, eta azala, kanpon da hola, raka, eta azala eskuan geldituko zaizu, bale? Zu eman horra. Eman bildurri gabe. Inbaz, pixkat indarrain. Oidek arrazoia, oidek. Oso ondo. Eta hau hemen, eharra itxura hartzen nahi dena. Ingotena da, zua jetxi. Vale, haure bai, bilan, eta hoi dijoa, honea. Eta ni hemen jarraitukoet, betu fekulan patatanan vuelta eta vuelta mate astindu pixkat, eta honea. Vale, bai joa. Zemu zua hori? Ondo, ez da? Vale. Ikuste aldezu zen nolako eskatak iten nahi nahi zen. Elegantiek. Elegantiak, ez da? Eta oso ikanola, eta horregatik eman bizat desinte gorringo ondo peatuta gelditzeko, Zer musateatzen zaigun, Ni uste net ondo ateako gala. Ize musua, ezin jo begua. Ni zilik, zuke inberba, Joseba, inberba. Nik berba, da izein bihardek orduan.
Musika... Kontentreu, hemen. Eta ikusi etor gitarra eta guzti etorri zehala. Bai. Vale, noiz bota berezu, kresen bat abesti karrituzu prestatuta? Bat, nahiko. Bat. Gaur egunean abesti batekin, da klabea. Osa, abesti bat egitea, ona... Bai? Listo, pelotazo. Listo, ezta? Pelotazo eta venga. Ja, abesti horrekin gora eta bera. Seguru, arra dazkazula eta baino gehiago. Eta bota berdeken abesti ja, zein dek zehazki, ze entzungo jau? Ba, entzukugu azken diskoko singela izan dena. Singela aurkez, ez lehengoa, baizik eta justo disko atera baino baino, atera genuen abesti bat, Más allá de tus manos, deitzen da, eta justo ez da modioso kantu bat, gehienak dira modioso kantuak, beti ban toke pikante bategaz. Bai, beti apure rebeldito gara. Baina, honek itzen dugu erba, hori, mugikorraen, dependentziari buruz, eta hori bizitza dagoela, eskuetatik, aratago, ez? Orduan, kanta desberdina. Eta gaur egungo... Bai, gaur eguneko... Historia kontatzen ez da? Hau non jartzeko horrela, tak, ona. Vale. Bueno, eta hori, behitu ze ondo raiatu eken, oso ondo. Hori ingo deuna da, guain, hemen jarriko deu. Eta gero hemen, txirlak iriko ditugu, ja, Getariako erreginakin, txakolinakin. Hau, botako dugunea. Eta, bagoaz, Historia asko zitxo maigania, baino bagitxestik, Hemen dakau ja, ospina, estragoiakin eta tipulatxakin prest, gorringok eta ura bota, eta emulsionatzeko. Hemengo historia hau, ia bukatuta dakau. Perretxikok, datilak eta krosnerrak. Eta hemen, beste aldetikan, behitu, ja, hemen ingoitugu txirlak iriki esan deuna. Txakolina bota eta txirlak iriki. Eta hemen lomito prestatzen nahi nauk, eta beste gabe, nik hemen eskata jartzen jarraitukoet, prepatuai, irrikitan gitxaudek irekantuak entzuteko, eta bitartian guaz Donostiko taberna mitiko batea, La Mejionera. Guazen bertara. Egunon Joseba, ni Juanjo naiz. Eta Mejionera nago kale portuan, hemen Donostian. Oain, zartuko bera Mejionera, eta ingotxu etxeko produktuak abeztueri gustatzen zen. Mejionera zabaldu zen 1974 abuztuan. Ni hasi nintzen 14 urtekin hemen lania. Batxut, 56 urte hemen, eta gustora, beti bezala. Jenderi asko gustatzen dio, mejioak eta patatak, eta Mosku jau igual gara egontean, ebarriteko igual azekoa, egun batean 15 zaku, 15 kiluko izaten dira, mejioa. Hori prestatzen behar egunero, ez da txantxarikan. Prestatzen dutugok tomateakin, mahonesekin, vinagereta, salsa berden eta baporian. Gehin esaten dena, esaten dira tomatekin. Eta gero, famosuin da, batzutan butzaka, biltzen dira jendia, ni tokatzen ziat, ni lehenotik etorri nahiz eta etzeketako. Lasai, denantzeko badata. Oain prestateko txu, tigriak, salsa tomatekin, pasakora, sukaldera. Ingredientiek hau dia, tipula, pipar gorria, zanahoriak eta baratzurik. Pikante pixkote zeateko iten du, gindila txiki bat zegoatzen ditu, hola prestatzeko. Da, tomatea. Tau da, etxeko espeziali da. Gero ingotxu, moskuiuak eroso ingotxu, baporian. Bueno, urduan, hasiko gara, horrena saltza tomatene prestatzen. Tipula erditen guztu eta ingotxu zatitu. Piper gorria boteko, bina erdiekin nahiko da. Horren jo, zanahoriak. Odo, prestatuta dago, olio boteko du, olaxe, nahikoa, atxi batzuk. Ertzean jarri gitu denak, tipula, pixkatola, pixkanaka. Rezeta bat ere zuten, bi laune izaten zian horiek, mejiora irekitzuten eta han hasitzian salsa piken, da gaur egunen dia 14-15 izango dia partitua. Gure nagusina dia, Iruñekoa, Logroñekoa eta Mendonostikoa. Eta jente asko etortzen daunea Donosti aldera eta nola iten duzu salsa hau? Eta errezeta mango dizuta, ezin da. Azken dugu izaten du, Coca-Cola bezala da sekretua izaten du. Oin, salda sekretu etxeko boteko hau.
pixka falta zaio egiteko, eta guain, tomatea botako du, honea, eta guain batedura pixka pasatuko du, eta dituko da, sutan, 10 minutu hola utziko ditu, erosten, eta kitxo. Hemen moskuioak ekartzen ditu Galizietiken, eta egunero ekartzen dute meskioak freskua. Eta guain, erosiko ingo ditu vaporian. Berez, salsa kintaren gelditzen dira, oso ikarren goxo-goxo. Eta guain, utziko ditu, 5 minutu, o 6 minutu utzi gora bera erosten. Guain, da, pitatzen, eta nende galditzeko du, zakabo. Moskuioak erosita dago. Hau da, moskuionan salda. Eta hone salda honekin egiten ditu, salsa berde itxeko eta hola prestatzen. Baina zeko gara, moskuioak enplatatu. Enplateran jarri ditu. Eta orain, lehen hori intego salsa, botako du moskuioan gainean. Gure salsa sekretua etxekua. Tomate, tigriak, famosua izaten dira. Eta, bueno, Joseba, hemen Donostien gabe, Partizarrean, Lezarrean, Kale Portuan, Mejioen eran. Joseba, agur, ondo segi! Aupa, Juanjo, ze mitik budian, Ze mitik, zein ez da ibili alde sarrian eta horietako mejillo batzu jan. Egia da, nire beti tomatianak, ze puntxu bikainakaen. Horrela jarraitu beste hainbat urtean. Aupa, bueno, neria eta gurian jarraituko dugu, ezta? Bea, berian, da nerian, nik hemen dazkat gorringo kateitutela, ur pixka botako jot, eta hemen dakat ospina estragoi eta tipulatxakin, eta ni hau emulsionatzen nijoan bitartian, irrikitan gitxabe gorka, iri entzuteko. Ze botakoek? Masei a tus manos, joko. Vale, ona. Hornoa, Venga, ekin. Hace tiempo que estoy mezclado entre la gente, no me siento normal, ni uno más, soy diferente. Déjalo así, no quiero cambiarlo todo de repente. Nadar contra el mar no es nadar contra corriente. Nada, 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 nada es fácil. Nos vamos a ahogar, si prefieres bailamos bajo esta ciudad. Mueren los gatos, nadie quiere mirar más allá de sus manos. Y a mí me las cortaron. Le hace falta color a tu vida transparente, porque las demás en Instagram son excelentes. Ciencia ficción en tu pantalla, de luces fluorescentes. Quien quiera jugar puede jugar con nuestras mentes. Para, soy muy frágil. Nos vamos a ahogar, si prefieres bailamos bajo esta ciudad. Mueren los gatos, nadie quiere mirar más allá de sus manos. Y a mí me las cortaron. ¿Quieres mirar más allá de tus manos? Los gatos de la ciudad cuidan los tejados. ¿Quieres bailar antes de ahogarnos aquí? O en cualquier charco, cualquier charco. Ona, gorka jauna, ona aiz. Ostra, barroaino iriste gabestia. Ona, bueno, ni ona kantuan sartuta, baina zehazki, zen edik esan kantu horrek, amodio ze botatzeik ez da? Sare sozialan hori izan, agorrete hori, gotien gantzeta guztize hor. Bai badeko lan keinu txikitsuak maitasuneri, baina bat ez be, esan hori, sare soziale buruz, egotea beti, mogu llegaz,
Hogeita lau orduek. Egia Gu gauz, osea, ni bai. Gaurko gizartia hola ziok, ez da? Bueno, Ona, feina aiz. Bueno, ze, lagundu berraldiak hor txekel dituko. Nimen gatzen az. Zuken lan. Nahiko indot. Gana, esan diagi. Etxien bronke, gor. Fia izela eta... Telebistan bai eta etxien ezebez. Telebistan bai eta etxien ezebez. Bueno, ni hemen hain gau pixkia demutsionatzen, hemen gurina prestakat, baino dana ez diogotako, Ni uste erdila gola bota berko jotela, baino dana ez. Hemen daka baino maria, zeatikan bero asko ez du bihar. Bero gehiagi balin bada, moztu itea, baino gutxi, hotzean ere ez da egiten. Orduan horrela xe. Eta hemen txe, guain inberdi unaek. Hau martxan jarri, eta hau indadakau. Vale, eta gero prejitu, lupilla, nola ez. Bueno, aurren egingo detena da, martxan jarri hemen txe, hau, berotzen, eta bitartian kontatu jaki, leheno esan dek tarta letxe bat ite guala, o tres letxes hori. Nola moldatzen hori? Ba, jartxote YouTubeko bideo bat, eta hor noa jarraitzen, baina egiz esan nahiko improvista bat beti. Osa, dekotena da zetxien, beti txendo golan, ez? Baina danok, orokorrien, baina beti, bastakit, lau arrautza biherrin hiru geratzen badak uzen, eta ez da egizan, egizan, oza, da bizkotxo bat da, Vale. eta gero bizkotxo on bat, potoloa, eta gero itxeako zulo pilo bat, eta zulo horretatik sartzen die, hiru esniekiela letxe kondensada, nata, eta besti uste da letxe vapora, igual, lakonen bat. Osa, hiru horiek, eta hor sartu, eta berolan, xantilli bat, diako. Horrengo gunin, gero gaba guztiz eitzi bizu hor, eta nahiko luzi da. Eta hor dundan jartze bizkotxo krematxo, ez da? Gozo, gonbidaz, hainbeste saltzagaz, gozo. Mexiko kausto dala. Bai, izan behar hori nahiko Mexiko, Venezuela, letxe kondensat alako historiak. Nik hori, Mexiko, oza, hori jatetze mexikar baten januan lehenengo biderez, eta guztau zitzaizun eta guani etxian itek. Ona. Bueno, bagitxestik hemen, Bueno, hau ikusezu, haure musika da honian, atento ibili bidargea. Eta hemen imiardeten da bain, txirlak bota. Vale. Botako jot, abe, tapa jarriko jot, hobeto irikitzeko danak, ondo. Jarriko ditut horrela xe. Vale. Eta guain, getaiko erregina, rast. O bizkaiko txakolina balekuak bai, Bai. Balekua. Vale. Bagitxestik, haure pelian txio, eta ikustezu gurina nola idan jaten, Eta hau nahiko ligerito geratu behar du, Ez du geratu berrola oso potolo, ez. Bakarkan pixka gero arraia igainetik gola botatzeko, eta listo. Bueno, ikusi ezu, ja nola pixka, ja ez dago ura bezala, ja pixka potoldu da, eta ondo da. Ingo deuna da hemen, beste lapiku baten, bai, ja, arraia jarri behar dugu martxan, zeatik anjun, itezaigu, hemen jarrikoet, hau, txirlak onera, hau onea, eta arraiantzako gurinetan ingo dugu. A ber, gurina, hemen busketa moztuko dugu, eta esan dek urina, eta gero hemen da sesamo olio pixkate badakatela, eta botako dugu sesamo olio pixkate bai. Vale, horrela xe, vale, oso ondo, eta guain haberse gertatzen da horrei buelta emateko garaian, Ikusteko goguak initxio, gire bai, ez da? Onda, haberse gertatzen, nahi ama. Baitu hemen, beste musika hasi zaigu berriro, eta guain, ze gertatzen zaigun hemen. A ber, aurrena botako dugu azaletika, venga. Bai, joa, venga. Euldu, ni uste tondo ateako dela, baituzu. Azkenian fekula patatan agin, eta gero baitale gorringokin nahiko pegatuta giatzezan patatakin iten unian. Baina, bueno, gaurkoan ni ustet ondo geldituko ala. Ingo dugu, hortika minutu pare bat eman, pixka gehiago, 3-4 minutu eman alde hortatikan, ia goraino iritsarte eta buelta eman, beste 2 minutu, eta platera datzea. Beitu hemen txirlak, nola idian irikitzen. Pare bat txirlea irikitzia falta da, itxiko deu tapa. Eta gaur egun aste ardua, eta ez digu denbora ematen, baina lasai, 3-4 minutuan bueltaen naiz, honei buelta eman, eta platera datzeko. Bueno, gorka, Lupia, buelta emantzio eta osoik atea zaigu, Trampa ibarik, Trampa igabe, ona. Bueno, bagoaz platera datzea. Hemen txe, jarriko deu, hola pixkat, lagungarri, bezala esan deu, oso ondo, vale, nahiko. Hori bat, 2, hau, itxali, oso ondo, horrela xe, iepa, vale, horrela xe,
Bikain, haure garbitzera. Eta guain, venga, beste goia noenkin, txirla batzuk ebai jarriko izkio gainean. Ona, eharra indiu gaurkoan ebai. Ai, ama. Txirla ikin dituk, Asiratik bukaraino, goatzala izabota joken. Bai, karo, bai. Tomati eta kompainia. Oidek. Bueno, arrotzen nahi nago, bueno, hau ezurra asko. Janaria gutxi. Vale, hola, eta bukatzeko, indeun saltxa, pixka gainetikan. Vale, listo. Ba, hola, lagunak, azteko eta behin, mila esker, honea etortzeatik. Zueri. Jarraitu arrakasta asko eukitzen, guri goxatu arazten, eta hemen txilu, gaurko platera, behitu. Jose, bajoko gu abesti bat. Grindeiena. Zer jo aiaiz. Vale. Vale. You have the time to listen to me white. Biarren hemen izango naiz. Bueno, gorka jauna. Agur, laguna, ondo pasa. Abiar arte. Adio.